Bueno, ongi etorri Euskaldunara. Guretzako oso proiektu berezia dau, bi mundu ikuskera, bi musika ikusteko, bi molderen arteko talka bat. Eta talkak beti ez da izaten, baina batzutan edertasunaren hasiera ere esaten dira, eta gure ustez kasu honetan, guretzako bintzat hala izan da proiektu oso eder baten hasiera. Beraz, disfrutatzea espero dugu, itxi itzazue zuen begiak eta ireki itzazue barruan darama zuen aur horrenak. Eskerrik asko eta ongi etorri. Naizenak izenik ez du behar biluztean Miroskola zatika zura aurrean eroritzea Birzoitzeko iberari zundionen hasiera begiratu beharrean ikusi nazazu ikusi nazazu Maite zaitut bat bakarrik
Isiltasuna, non zauden galdetzen dit, noiz nahi zure izena, mila aldiz oiukatuz, noiz nahi egutegiko horriak aurpegiratu dit. Zenbat gau pasatu dudantzari, zuretzaude erdi. Askara itezan, malko zezan zenidan, noiz bai izango dugu, gure aukera seguru, noiz bai geroztik nora ezean, barneko ekaitzen da. Arraunean ibiltzen naiz, zure mezu baten zain. Idana zazu, izarbako gauetan,
Ez geneukala etxenik, esan ziguten, eta gezurra zen. Aurrean ikusten genuela, ezela basoa ere esan ziguten, eta hori ere gezurra zen. Bildu gaitezen, eta egin dezagun elkarrekin, oinutxik, aurretik daukagun bidea, oinutxik.
Duela 77 urte bombardatu zuten Gernika. Ez dakigu gure herria nolako izango zen, gaur egun, hori ez balitz, hala izango. Argi daukaguna da, gure arbasoaiek, eta gu Gernikarrak izan da, gure aitonamonek bizi izan zuten hori. Gure arbasoak anikilatu nahi izan zituzten. Baina haien odola daramago guk zainetan, eta haien ahotsarekin kantatzen dugu gaur hemen. Gure oroimena, gure omenaldia, han hil zituzten haiei, gure arbaso haiei esker daukagulako gaur ere, daukaguna. Eta baita ere aipamen bat, ze munduan Gernika asko daude. Eta Gernikan izan ziren Otxandion, izan ziren Eibarren, eta izan ziren baita ere gaur egun Sirian. Beraz, memoria gabeko herririk ez dadin egon, eta gurea ere ez dadin izan memoria gabeko herri bat. Gernika. Gorputz
Hemen dauzkazuen orkesta zuzendaria Fernando Velázquez. Eta berarekin batera Euskadiko Orkestra Sinfonikoa. Lengunean lagun batzuk gonbidatu dituen kontzertura Donostikora. Eta esan zidaten, orkesta sinfonikoarekin, eta ze, elegante jantzitza joan behar da. Aletu zidaten, konturatu nintzen ez, behar bada, gure hasierako kontzertu ura bezala ez, hasieran ez geneukala oso klaro ez, nola gertatuko ziren gauzak, baina eskatu nahi dizuet, askatzeko, egiteko gorputzak eskatzen dizuen hori, eta guk horrein ala egingo dugu. Aspaldi hontan gabiltzalako zuzenean jo gabe, eta gogo handia daukagulako zuei gaur gure kantuak eskaintzeko eta zuekin batera disfrutatzeko. Beraz, zuentzako hurrengo kantuak. Azkenaiz, xilpean, irria
izizun batek ikusten bagaitu behar da fribolotza zartuko gaitu. Bueno, horrego kantua Sirena hotxa hauek lagunduta Euskal Herriko referente musikal eta musikal jotatik aratago ere bai, ez? Abenduaren batean, bataren urte hurrena eta atzo bertan, Iruñan baluartan joen du. Eta berataz gogoratu ginen eta nik uste hemen ez gara gutxiago izan behar, ez? Gu katebegi bat besterik eskara, bat gehiago, xumea, aurretik beste batzuk egin duten lanari esker. Beraz zuen txalorik, ederrenak, Mikel Laboa eta Xabier Letena. Gabona datoz, etxe batzutan ez da girorik egoten gabonetan. Faltan daudelako batzuk behar bada betirako, eta beste batzuk gehiagei. Oroitu ditzagun orain, eta ekarri ditzagun laizter etxera. Hemen gauden. Hasieran bertan ekibokatu ginen mundura euskaldun sortzean eta gero ez genuen iraultzaren borrokatik apartatzen jakin ez nakantu bat abestu genion zehaska utxari goiz batez zen puertoko galtzera ez natu maite genituen gauzen gatik erori ginen preso baina gure maitasuna oraindik ez dago preso
zuen artetik ies egiten duzu. Momentu batean batuta bakarra ustuta oso behar dudan eta zinaiz babestu zure besoetan. Baina badakitor zaudena izkutatuta nire bihotzean. Zure irrifarra gogoa ez zinaztu da ezin ikutu zergaitik ez zauden nirekin ezin dut jasan ezin dut ulertu. Bilakazo horik hasika inoiz ez gertzako txapetzen zuzte barrio zuzberri sentitzen behar dudan eta zure besoetan. Baina Ez da batere erreza izan. Aitortu nahi dizuet. Zailtasun askotan pasatu garelako, bi mundu ezberdin, musika ulertzeko ohitura ezberdinak. Jendea ibilbide ezberdinetik dator, idealak, konbizioak,
eta bar. Eta behartuta geunden hau aurrera ateratzeko elkarrekin lan egitera. Horrek behartu baitu, aman komunean genituen gauzak hartu eta horietatik tiratzera. Une batzutan, esaltzera, esalurren. Eta momentu batean, iaia bertartara. Baina, sinistu beruen, borondate izan gendun, eskuzabalak izaten jakin gendun, eta hemen gaude. Horregaitik behar bada, bere xumetasunean, musikatik aratago ere, nik uste dut badaukala plus oso proiektuen. Eta guretzako gaitzatzen zurtan, berezia izan da, eta gure barruan utziko du arrori. Beraz, une saietatik pasatu gara eta gure herriak aurrerantzean ere izango ditu une saiak. Baina, pausuz pausu eta tantan aztanta. Begiratu atzean hortzi mugak zuta gure begiak zerta begiratu maitea amildegien zan
urteak pasatzen dira eta batzutan kostatu iten da ez gogoitzea ze amets zenituen umea zinenean, ez? Eta umea zarenean dena egiteko daukasulako eta horrek ematen dizu olako bizitzaren beste dimensio bat, ez? Urteak aurrera joan ala ez dakizu oso ondo gustatzen zaizu, zer zaren. Eta agian ez zara oroitu ere egiten, ez amesten zenuen. Eta ala bada beharroa da, okerrago. Olako momentu batean, olako sentimendu batean, egindako kanta da hurrengoa, bihotz.
Eta Bilbotik esatozten hor ere, eskerrik asko benetan. Plazerra handi bat izan da. Azkena joko dugu, elkarrekin abesteko, baina aurretik berriz ere aurkeztu nahiko nizkizuek guzti hau posible egin duten hainbat jende. Tartean, orkesta zuzendaria Fernando Velázquez. Eta Euskadiko Orkestra Sinfonikoa. Esaio zuen uriari, izez jausteko, esan bakardadeari, aurrez etortzeko. Eusten nauen sokazara, totzen nauena, ametsak sortu zizkidana, galtzen dituena.
zaitut biak. Ikusten zinontan, itzalekin jolasten, nebiztaten saiatzen, gero amargosten, nire zintasun denak, behin da berriz kantatzen, egun sentira, bila usantzen. Esa basta.
bati